Lekitxoko hiri antolamenduko plan orokorrak Euskal Herriko Arkitektuen Elkargoko saria jaso dau. Lekitxoko triatloiak 29 edizio beteko ditu zapatu honetan eta 400 kirolarik parte hartuko dabe. 2023an Frantsesako turra Lekitxotik pasako da eta Bizkaiko Foru Aldundiak tur egunaren inguruko zehaztapen gehiago emon ditu. Uda sasoiari hasieri emoteko hainbat ekintza edukiko doguz urrengo egunetan. Bero handia datozen egunetan, beraz kontuz, zapatuan galarrena sartu eta temperaturak asko epelduko dira. Euskal Herriko Arkitektuen Elkargo ofizialak Lekitxoko hiri antolamenduko plan orokorra saritu dau. Dokumentu honetan, Lekitxoko kale eta auzuak urrengo urtietan eukiko daben bilakaeria azaltzen da irisgarritasuna, ondaria eta herrizen askundiari lehentasuna emonda. Lekitxoko alkatiak, Koldo Goitia Markuerkiagak, saria jaso eban ekainaren 14an Iruñan ospatu zan ekitaldizan. Epaimaizak hirigintza planteamenduko saria emondotzo dokumentuari honen izaera operatibua nabarmenduta udalerriko aukera eremuak modu errealistan garatzeko aukeri emoten baitau. Gainera, planian jasodan moduan, paisaia natural eta historikoarekiko errespetua azpimarratu dabe Euskal Herriko Arkitektuen Elkargoko kideak. Aurten bai, barriro be, kirol ekitaldi garrantzitsuenetako bat bueltatuko da geurera. 29. edizioa ospatuko dau aurten Lekitxoko triatloiak eta nazioarteko kirolari onenak ekarriko ditu barriro be. Garraitz kirol taldiak antolatutako triatloia Euskal Herriko goreneko tokizan kokatzen da eta kirolarizentzako itzordu berezizan bihurtu da. Pozigaoz, ze laure unetik gora triateta atoz. Eta ipagarri zen hamen kasuan diraz neskak. Ze dagoz larota bost eta portzentaian, unik izango nako urte politxina dela neska mailan. Eta ez dugu astu bihar, Garraitzek urtian ziar kirolari Lekitxarren formakuntzan eitzen daben lana. Zalantzarik barik etorkizunean goi mailako kirolarezak sortuko ditu. Udako gure kirol ekitaldirik eta handizenetarikua da, eta horrek erakartzen dau jente asko, eta herriko ekonomizan be beren eraginak egiten dituz. Lekitxoko triatloia zapatu honetan ekainak 18 ospatuko da arratzaldeko 4:30. Zatoz eta gozatu kirol ekitaldi eder honegaz. 2023an Frantsesako turrak 110 edizio beteko ditu eta bere ibilbidea herrialdien mugetatik haratzago esun da. Lehenengo etapak Bizkaian egingo dira. Beste herri batzuen artean, datorren urteko turra Lekitxotik bepasako da. Urren aurretik, aurten, turreguna ospatuko da Bizkaiko hainbat udalerritxan. Bertan, txirrindularitziagaz lotutako hainbat ekintza antolatuko dira, eta lehenengua, abuztuaren 7an, Lekitxon egingo da. Turraren etorrera ospatzeko festa da, turra bizitzeko festa, abuztuaren 7an hasiko ginateke Lekitxon, turrea egunero erabiltzen dagoen material esklusiboa eroango dugu, plaza bakoitzera, herri bakoitzera, eta pertsona guztientzako zabalduta egongo da. Hasierako ekitaldia izango da, orduan hasiko da turreguna, eta danok ezagutzen duzuen modura ezin plaza hobia o abuztuan Lekitxo milaka eta milaka bizitari daukazenean, plaza ezin hobia aukera hau edo ekitaldi honi hasiere moteko. Matty Moric wins, a solo effort of monumental proportions. Stage 20 goes to Belgium and Wout van Aert.
Uda sasoiari hasieria emongo dotzagu eta horrekin batera hainbat ekintza eukiko doguz urrengo egunetan. Kirola, kultura eta ikastetxien kurtzo amaierako ekintzak izango dira nagusi. Hori holan, egunotako agendiagaz izten zaitzuegu. Lekitxoko nazioarteko 29. triatloia. Garraitz Kirol taldiak antolatuta plazan. Elkarrekin naturaz gozatzera. Lekitxoko herri eskolako guraso elkartiak antolatuta. Bolilluen erakustaldia. Bolillo taldiak antolatuta eskolapeko limoneruetan. 9. aste musikala. Musika ja musika eskoliak antolatuta ikusgarri zine aretuan. San Juan bezperako txistularizen kalejiria. Itxaropena txistulari elkartiak antolatuta kalerik kale. Donibane bezpera jaiza. Azkue ikastoliak antolatuta plazan. Puzgarrezeak zuzko zesena, dantza eta sua. Lekitxoko herri eskolako guraso elkartiak antolatuta herriko eskolan. Herri tombolako sari banaketia. Azkue ikastoliak antolatuta plazan. Bizkaia arro LGTBIQ plus asteburua plazan. Quieta. Jurassic World Dominion. Nublar uartea suntxitu eta lau urtera, dinosauruak gizakiekin batera bizitzen eta izatzen ari dira mundu osoan. Ureka uzkor horrek etorkizuna birmoldatuko du eta gizakiek inoizko izaki beldurgarrienekin partekatzen duten planetan harraparirik handienak izaten jarraituko duten erabakiko du. No ha estado mal. Egunotan espero dira zen temperatura altuak dizela eta kontuan euki biharreko hainbat gomendio eman nahi dotzuegu. Eran ura sarritxan eta saiestu eguneko tarte beruenetan kirola itxia. Eta noski, pertsona zaurgarrizari arreta berezisa emon, batez be ume eta nagusizari. Honetan egunetan zaintzu zaitzez. Eguraldia Kitxo elkarteak babestuta. Lekitxoko komertzezuetan erosten dosunean, lanpostuak sortzen laguntzen dozu. Zeure moduko bezeruari esker, gure herrizak bizirik jarraitzen dau. Erosi tokiko komertzezuetan. Lekitxon bizi, herrizan erosi, danok irabazi. Gaur, bero handiza indau, eta maksimuak gora indabe. Egunaren amaieran, aixiak iparmende baldera zakarrein leike. Bizar, temperaturia beste apur bat igoko da, eta bero handiza ingo dau. Goxetik, ostarte zabalak agertuko dira. Arratzaldetik aurrera, kostaldian, brisia sartuko da, bero odeizak garatuko dira, eta zaparrada trumoitzuak bota leikez. Zapatuan, beruak jarraipen eukiko dau. Alandabe, arratzaldian, kostaldian, aixiak mendebal edo ipar mendebaldera egingo dau, zakar eta bolada gogorrakin, eta berua apaltzen lagunduko dau. Bero deizak be garatu leikez, eta iluntzian ekaitzetara jo leike. Domekan, berua alde batera itxi eta temperatura maksimuak asko bajatuko dira. Alandabe, maksimuak epelak izango dira eta giro eguzkitsuak gailenduko da. Aixia goizaldian zakarre biliko da, baina ahultzera ingo dau. Urrengo asterako emoten dau, eguaztenera arte giro egonkorragaz eta epelagaz jarretxuko dugula. Beste barik, kontuz beruagaz, asteburua gozatu eta urrengo aster arte.